Badakizu, dio Merzlinek, zutaz maite nagoela. Edo zer eginen nuke zugatik. Akure memelo batekin baino nahiago dut bidea bakarrik egin, jarditzi dio enarek. Eta zaluago joateko eragin dio zaldiari. Merzlin atzean geratu da, astokiluari zabela orpokolpez minduaren. Enare Enare erregutzen du, sentikor, zaldia gana ino ezinik. Ume ama zulua, amak asarre egin ondoren, amagana bezala itzuli da azkenean merzlin enareren gonetarantz, damuturik eta eske. Zurekin espanago, diotxo aztizaharrak, hil egine naiz. Munduaren amaierako amildegietaraino segituko luke, ukitu ahala doi-doi urruntzen zaion fruitu ondu berri hori. Ez da inora zuizidatzen, enbusteroa. Izurtza pasatu dute eta handik aurrera, aizagailuak daude larre berdeetan. Aizagailuek, Merzlinek asmatu eta Artur erregeak geradiaga elkarteari egun sargorietarako proposaturiko esperimentua, alako aire oskirri eta atsegina zabaltzen dute bailara guztira, batez ere bidean dabilen jendearen zat. Sekula bedarra ere, errazago, sanoago eta berdeago azten omen da horrela. Anuntzioak, bizikleta, likore eta hotel propagandaz beterik dago erriko sarrera baina kartelangioi ia so egin gabe sartu dira santa ana arkuaren azpitik. Ara hemen iria, itxu bat enparantzan akordioia jotzen. Kaleak, beren bakardade de egin, beren egunkari zuri beltz kezkatuekin, egin, beren taberna Mozkor goizti beteekin. bete egin.